hemen nago, hemen nire senarra, Jon eta Itziar. Ana artean itzan jaso, pergandekan 10 urte jaso zan Ana. Bai, hemen Jon daukagu eta Ana, bien artean 10 urteko aldea dago. Bai. Eta tartean Itziar. Itziar, do tartean. Eskondu bezan lehazter, taberna jarri zenuten Mikel zure senarrak eta zuk, ezta? Bai, senarra eta bilok taberna jarri gendun, xagu izena du. Eta, bueno, tarte hortanko zarautza torginan bizitzea. Bai. Geho, klaro, taberna lagata geho torginan zautza bizitzea. Bai. Gero, senarre mazteok banandu egin zineten, Bai. eta zuk bizimodu barri bati ekin behar Bai, izan zenion. aldatu, klaro. Bizitza ziaro aldatu zitzaten. Eta orduan jarri gendun den da, liburu den da bat jarri nuen eta zen. Goenkaldera deitzea erabaki zenuenean, ba alze egiten seme-alabek hori asmoa zenuenik, edo inori zuei izizuen ezarra esan? Ez, zabez. Zantzan aurren gontizia, ETB-a deitu dut. ETB-a deitu dut, bale? Eta hurrengo esan zan Goenkalerako hartu die. Eta dana hola, pum. Eta hola, bale? Da zuen erreakzioa, zein izan zen orduan? Ez nuan, ez dut zen reakzionatu nunikan. Pantailan ikusi arte, esan nuan, bueno, zer dau? Goenkale junda zein berdu, o zer dau? Hor bildur pixkateko ikusten duen, ez? Gure amak zein beharte du, ez? Bai, bueno, zein beharte du, igual... Nola? Da, igual, bai, baleke hor. Baina Goenkalen hasi zenean, zu kanpoan omen zeuden. Irlandan, Bai. inglesa ikasten. Bueno, Irlandan. Eta kanpoan nola hartzen da horrelako albiste bat? Enun, nik uste sinistura nola zantzan gauza bat, bai, telebizioan hasi berde eta bai. Ez dakit, geho, nea torri arte nik uste dut ez nula. Bai, teko zan astero ikustia. Ja, bukatu, txoraketxe bukatuko zan, ez. Segi, eta bueno, jazta, bai. Bai, eta ze papel gainea. Ze papel. Ziar, hauek izan dira zure kritikatzailerik zorrotzenak? Bai, Jon bai bentsat. Jon bai? Bai, baina ona, a ber, positiboa zan da dana. Ba, ni batek kritika bat itian, esango dira, ama ba, hau zat gustatu gura, bai, hau idatzen duke gura, nik hori onartzen dut. Zine eta telebista kontuetan, uste dut zure semekutuna Jon dela, ezta? Berarekin zabiltza batetik bestera, ez dakit bere aholkua jaramon egiten dizuen? Txoferra, managerra, danetik. Representantia, abogaua, danetik bizkat. Eta? Ez, elkar launtzen geha. Loreak pelikulan uste dut zu ere azaltzen zarela? Bueno, azaldu, bai. Bueno, nik relazio dakat bai zuzendariakin, da bai produkturakoakin, digamos, 80 egunekoak. 80 egunun pelikulatikan hor ezagutu nitun. Claro, beti nahi eraman dakarri eta... Bai, orduan hor ezagutu nitun da, bueno, oan zanuan. Aizue? Ze, tarte txiki bat. Pasa, hor dago. Barkatu, hemengo narrazkari hau. Lasai, emakumia, ohituta nago. Aktore gazteek euren gorputza zaintzen dute, lirain mantentzeko eta bat. Ie 75 urte dituzu eta zuk ere zerbait egingo duzu, ezta? Hortarako, ze sasoi betean egotea garrantzitsua izango da aktore lanak ondo egiteko ere. Astelenetan regimenean hasten da, eta Eta asteartean bukatu iten du. Eta gero berriro hasten geha. Aste guztia, gero, regimenean hasten Ez, nahiko ondo segitzen dut, regimenez. Bai. Gaizki jora maten dut, arpeia asunto hori eta gaizki jora maten dut. Baina, zimurra dotorea dela, esan zuen norbait? Bai, larruga ez behia. Gazteren batek esango zuen, seguru. Bai. Itziar, aktorek inoiz hartzen aldute erretirorik? Bainez. Gorputzak abantzatzen duten arte, aurrera. Bai. Ez bada gaixotasun gor bagatikano ezin dezula, ezina badin badakazu bino. Bestela, behuan deitu Jose Marik eta Tokiora behar deula, eta muntza. Egi alda, egunero, telefono deien zain zaudela? Bai, bate ditzen diaz. Bai. Eta lanian Bai. badago minik ez daka. Feliz. Ez. Egun normal Etxean dagoenean, ai, berriko mina dakat, egualdi txarrara, ez neni joa, bero gezegi gaurren nahi ertengo, lanian beñez daka minik, beñez. 10 orduin Igual jarraian egin Osea, darez. que zuentzateo ni lanian egotia. Bai, danontzat. Bea kontentu eta gure bai. Ba, ziur nago, laizter izango duzula telefono deiren bat, beste lanen bat eskintzeko. Ziur nago.
Bueno, Alexander- nerekin hitz Alexander beharko du Villa. baita, Bueno, Hori. hori bai. Telefonoa berak hartuko du behar bada, baina ere Bazpane. representanteekin pasatuko du. Ba, aurrenengo goza, jo, nondeleko deitu dit, zea, eta zer itzazutaz. Euneko marra ematen aldiozu? Gehiago. Hori itzingo. Gehiago? Hori... Bueno, dana gelditzen Hori detxean. itzingo. Bai, bai. Bai, Amona, amona, bai. Oi? Bai, Hori. ikusten?